Bueno, egunon, Inigo Tellería naiz, Ibaialde ikastolako zuzendaria, Logosako ikastolakoa. Eta, gaur Arizmendi ikastolako DBH-ko ikasle eta irakasle batzuk hemen izan ditugu bisita. Eta, pixka bat, lehen urtean, gure ikastolan egoera ekonomikoa ez da izatea nahiko genukena, ez? Eta, Arizmendi ikastolatik, Aretxabaleta, Eskoriatza eta Arrasateko plaza ezberdinak bete zituzten. Eta, plaza horiek bete zituzten eta gaur esker moduan ikastolan gonbidatu ditugu, ezta? Gaur egitara bain deuna, pixka bat ikastola erakutsi dugu, gure ikastolan egoera zein den azaldu. Eta gero Sartagudako memorian parkea ikustea jungea. Sartagudako bertan negutegi batzuk bai, ez? Hemen jende jentsuena nekazaritzatik bizi delako, eta gero azkenik hemen ikastolan elkar harremanean jarri, elkarrekin bazkaldu eta orain aurrak eta elkarrekin jolasten ari dira, ez? Horten Arizmendi ikastola Aretxabaleta, Eskoriatza eta Arrasateko plazak bete zituenen, gutzako oso egun politia izan zen eta oso hunkigarria ezagutzen ez genuen jende batek horrelako festa bat antolatzea gure ikastola aurrera ahal izateko, ezta? Eta pixka ikuste ginen bazorretan geudela eta bere egintzen diguten festa hori eta gero, ez? Espero etorkizun baten bai, guain pixka errotzen ari den harreman hau edo, geroz eta gehiago sendotzea. Egia da, ikasle aldetik eta guk bastante gutxi dauzkela zuena baino, eta gaurko egunean DBH-ko ikasle asko daudela, guk LH eta HH-koa ditugula, eta denak elkartzeko eta denak harremanean jartzeko garaian, pixka bat hori ez, kostatu zaigula, nola jarri harremanetan, edo nola landu denak elkar harremanean jartzeko edo, ezta? Hori, helburu bezala, etorkizun batean harreman sendotzea eta hori eskerrak eman, Arizmendi ikastola osatzen duzuen guztioi, guraso irakasle eta denoi, eta hori eskerrak eman eta etorkizun batean harreman hau sendotzen dugu.